Eta horri buruz hitz egiteko daukagu pantailaren beste aldean Julen Aperribai Berriako kazetaria, Kataluniatik. Eguerdion, Julen. Eguerdion. Beno, harremanetan zaude, hautagai desberdinekin, zer nolako sentsazioa daukazu? Bai, ari naiz hemen hautagai nagusiekin, alderdi batzutako hautagai nagusiekin eta bestetako zerrendan doazenekin hitz egiten ari naiz. Inor gutxi jartzen du zalantzan hemen independentismoa gehiengoa izango dela hauteskundeetan. Junts per Catalunya eta RCren arteko lehia aurre ikusten dute inkestek, eta bi alderdi horiek garaietza jotzen dute beraien burua, ez? Litekeena da, parlamentuaren orain arteko saketaren antzeko zerbait ikustea zentzu horretan, hurrengo legealdian ere, independentismoa gehiengoa aixe lortzea, eta bi alderdi nagusi horiez gain, RC eta Junts per Catez gain, KUP ere indartu da ateratzea, ez, igandeko bozetatik. Zenbait inkestek RCren eta Juntsen pare jartzen dute Salvador Illaren PSC, baina alderdi independentista nagusiek diote inkesta horiek ere Illaren aldeko kanpainaren barruan kokatu behar direla, ez? Tresna bat gehiago direla haren hautagaitza auspotzeko eta benetan ez duela iragartzen dioten adinako babesi jasoko. Hori ala izango den. Hala ere, gehiengo osoa ez dakite lortuko duten eta horren horrean berez biziko garrantzia hartuko dute hauteskunde geroko paktuek, ez da? Ez nolako paktuak aurre ikusten dira? Bai, kanpaina erdian gaude eta alderdiek gainerakoen gana zer gerturatzen dituen baino gehiago nabarmentzen dute zertan bereizten diren, ez? Junts per Cataluñaren eta RCren arteko desadostasunak azken aldian agerikoak egin dira, aspalditik zetozen ja, baina hala ere ziurtzat ematen da gobernuan jarraituko dutela elkarrekin. Bestetik ikusteko dago KUPek halako gobernu bat eratuko bada zer egingo duen. Argi esan duelako orain arteko arekin jarraitzeko soilik ez dutela babesik emango. Eta hori, gero bestalde gobernua osatzeko orduan ere desadostasunak dituzte euren artean alderdi independentistek, RCek enkomuri ere eskua luzatu nahi dio, eta Juntsek esan du argi independentista soilik izango den gobernu bat nahi dutela, ez? Hortaz, ikusiko dugu bietako nor gailentzen den batez ere, eta horren arabera ere mapa aldatuko da nik uste. Bai, momentuz alderdi independentistek ukatu dute PSC-rekin egingo dutenik pakturen bat. Bai, asko aipatu da, ez? RCren, PSCren eta enkomuren arteko akordioarena, baina ez du ematen gertatuko denik. Hiru horien artean enkomuk soilik adierazi duelako akordio hori nahiko lukela, eta besteek ezetz esaten dute. Laura Borrasek Juntseko hautagaiak asteburuan esan du, ez? Iradoki du, aukera baldin badu RCek egingo duela akordio hori, baina aldiz RCek esan du, beraiek eta PSC ura eta olioa bezala direla, Madrilen ulertu daitezke, elkar ulertu dezaketela, baina Katalunia beste jokalekua dela. Preso politikoak ere kanpaina egiten ari dira, duela gutxi jaso zutela 3. gradua, zen nolako papera jokatzen ari dira? Bai, presoena bada Katalunian, nik uste dut jende asko ukitzen duen gai bat eta jendearekin konektatzen duen auzi bat. Zer esan eman zuen, hauteskunde kanpaina zizen egunean bertan jaso zutela preso politikoek 3. gradua, haietako batzu presenteago ari dira goten kanpainan besteak baino, Oriol Junqueras adibidez, eta egia da alderdi independentistentzat ezin izan dituztela haien nahi zituzten zerrendaburu batzuk izan agian, eta presoak momentuz, preso horietako batzuk momentuz bakalean izateak lagunduko diela pixka bat kanpaina indartzen. Eta hala ere, koronavirusak markatutako testu inguruan eramango dira aurrera hauteskunde hauek, eta badirudi abstentzioa izan daitekela protagonista? Bai, parte hartzea desente jende geistea aurre ikusten da, horrek beti, asko polarizatzen du botoa, edo horretan, askotan eskuinari mesede egiten dio, ez? Eta horretan, ematen du egoera baliatuko duela eskuin muturrak, eta horren beldurra bada, ez? Zarata handia ari da egiten Vox,
presentzia dauka kalean, hemen ere deigarria da Bartzelonan zenbat kartel dauden, batez ere metroan eta ikusiko dugu zein indar daukan. Ikusiko dugu, eta gainera ez dakigu igandean bertan emango dituzten emaitzak edo egun bat edo birusatuko dituzten hauteskundeak, izan ere hautesmaiak sortzeko ere arazo handiak izaten ari dira. Bai, atzoko albistea da, hautesleku batzutako mailak eratu ezin badira, ari direla aztertzen igandean emaitzarik ez ematea eta jendea asteartean bozkatzera joatea. Emaitza jakiteak haien botoa aldalezakela esan dute eta hortaz emaitzarik ez ematea igandean. Gaur berriz irakurri dut maien 198 osatzeko arazorik ez legokeela printzipioz eta ikusiko dugu, ze arazo dauden, hasieratik oso arraroa ari da izaten hauteskunde kanpaina guztia, datarekin eta ondorengo kontu hauekin. Ez dakite Generalitatearen eta hauteskunde batzorde zentralaren arteko ikamika ere ez ote dagoen, ikusiko dugu noraino iristen diren halako kontua. Bai, adi egongo gara, ea zen nolako evoluzioa izaten duen egoerak. Julen Aperribai Berriako kazetaria Kataluniatik, mila esker gurean egoteagatik. Bai, zuei.